Hay que tenerla de cemento armado. Piztiaren eguna heldu da, argi, azaroaren 25 atari marabilloso honetan eskuina eta eskuin muturra, baina oro har emakumeen eskubideak inondik inora aitortzeko prest ez direnak. Gurutzada betean dira eta goruz begira. Azken hamarkadan 15 emakume hil dituzte gizonek Bizkaian. Matxismoak beren bizitzaren gaineko eskubidea dutela sinestarazten die, baita hiltzeko ere. Egin dezagun hau izan dadila azken azaroak 25, gehiagorik ez. Emakumeenganako indarkeriaren aurkako nazioarteko egun. Laxe kontuak eta komeriak eta gatozen muga, baina Gipuzko aldera izan ere emakume batek eraso egin dutela salatu du eta horren ondotik errepide mozketak ere bai goazen Eibar aldera. Zapatu goizaldean gizon batek bere lankidea bortxatu zuen Eibarren. Ez da lehenengo aldia eta ez da azkena izango. Sistema heteropatriarkal bortiz batean bizi gara, eta horrek emakumeonganako etengabeko zapalkuntza da violentzia eragiten ditu. Violentzia horrek gainera gehiegitan lankide, lagun, aita, irakasle edota gertukoen aurpegia du. Erasotzaileak gehiegitan gertutasun horrek ematen dien aukera erabiltzen dute emakumeak erasotu eta bortxatzeko. Asko dira gainera, gertutasun horretan oinarrituta erabiltzen diren erasotzeko bideak. Lagun, lankide edota gertuko emakumeak mozkortu eta aukeratzeko gaitasuna gutxitzeko, insistentzia, erasoak txantxa gisa, ikusarazi nahia, nahi baino gehiago hurbiltzea, emakumearen ezetza ikusi eta ulertu nahi ez izatea, gorputza eta hotsa isilarazi nahia, berriz ere insistentzia, ukituak, gehiegizko hurbiltasuna, isildu, isiliko bete zaude, zer duzu neska, ondo pasatzen ari gara barren, eta jazarpenak, eta bortxaketak, eta irailketak, eta abar luze bat. Zure gertuko pertsona bat zen, eta zugan zuen konfiantza, erabili zenuen lankidea bortxatzeko. Ez zuen nahi, baina zuk isilik nahiago zenuen. Ez duzu lortu eta ez duzu inoiz lortuko. Esan bezala ez da azkena izango. Baina geroz eta gehiagotan badakigun hor zareten. Eta askotan babestuta sentitzen bazarete ere, gaur eta beti aurrean izango gaituzue. Oraingoan, erasotutako emakumearen ausardia ere ekarri nahi dugu lehen lerrora. Eskerrik asko borroka feministan jarritako konfiantzagatik. Jakin hemen egongo garela, gaur eta beti, behar beste laguntzeko eta babeste emateko. Etzi, azaroaren 25 da, indarkeria matxistaren aurkako eguna. Eta askotan, zalantzan jartzen den arren, halakoek erakusten dute zein beharrezkoak diren horrelako egun. Eta goazen Eibartik Madril aldera. Ez dago eskubiderik. Hay que tenerla de cemento armado para insultar a profesionales que se han pasado años de su vida estudiando Derecho y una oposición, cuando el único mérito que tiene usted es haber estudiado en profundidad a Pablo Iglesias. Batzuek Sabako erregina baino beto bizi dira. Ni dakidan tontosakil baten kontura. Solicitar que se incorpore al diario de sesiones la violencia política que se está ejerciendo en este momento en la sede de la soberanía popular, para que no se borre, para que después de mí no venga ninguna. Para que todo el mundo pueda recordar la violencia política y a quienes la ejercen. Y también para que se pueda saber que las feministas y las demócratas somos más y les vamos a parar los pies a esta banda de fascistas con más derecho. ¡Quillo! ¡Quillo! Ez da eta erraza, halako irainak sorbaldan hartu, lepoan hartu eta segi aurrera. Hori izango da, berdintasun ministroak egin beharko duena, baina izue, halako kontuak zoritxarrez ohiko dira, ez da, eskala tikian, handian, ertainekoan, zehar lerroetan eta orokorrean egitura guztietan. Baina guk, geureari etxiko diogu eta sorioneku izateko, aizu, bideo bihurri hauek gogoko dituzu, ez da, sartu gure webunean, YouTube kanalean kolpez kolpe, beste bat gehiago. Mutz
Aldatzeko joak, galdutako aukerak oroitzean, geldirik egoteak. Ez da biderik ausartena, aldatzeko beranduegi, ez dela esaten dute, baina zein erresak egiten zait, berandu dela pentsatzea. Konformatu da zer egin, alderatu, erabaki besterik ez du, erresatzela izango, aspalditik baenekien. Burua edo bihotza-artean, horitzapenak bilatzeroa, zalantzak sortzen dira, agian honena aztea da aguresa. Erabaki ausartak beti, ziran nire lehen aukera, baina bide zuzen hasta ere, kontraste guztiak irudikatzen. Konformatu da zer egin, alderatu, erabaki besterik ez du, erresatzela izango, aspalditik baenekien. Burua edo bihotza-artean, horitzapenak bilatzeroa, zalantzak sortzen dira, agian honena aztea da aguresan. Sentimendu sakonenak nire burua ezagutu. Bide joera eraman goitu. Burua edo bihotza-artean, kalderakia horik ez dut nahi. Zalantzak lurperatu, ta honena zurekin bat egitea, nire naia. Sweet Rage taldeko Chris geurean izan dugulako, eta nahi izan ezkero badakizuen nahi eran baduzuela entzuteko kanta ederra, eta azararen 25 honetan emakumeenganako indarkeriaren aurkako egunaren karietara erabaki ausartak emakumeok aske izateko egunero hartu beharreko guzti horiek. Bideo bihurrek aipatu dizkizugu gehiagorik badugu, eta bat gehiago badugu oraindik ere hementxe gordeta. Txundituta gaude. Ikusi ditagu nola erregistratu dute ardo marka bat. Zer? Registratu dituzte jateko gauzak. Registratu dituzte jantziak, katorrak, belarritakoak, lepokoak. Ez da erreza hau, Materik ate oitura zara, ante meritzeko askoz. Etekin ekonomikoien zati bat, behintzat, bueltatzea. Eta kitxo! Nola baita ere gure ondarea zaintzeko eta baita ere indusketa arkeologikoak bultzatzeko. Baina ez da risano gabintza, da kantan aide gugo.
Eta bai, Eskozian zer gertatuko ote da auzitegiak beti bezalaxe markoa ondo ezartzen, datozen hauteskundeetan zer erabaki beharko dute eskotisek, hori ikusteke zergatik ote dituzte halako behi arraroak, hori ere argitzeke. Baina bitarte horretan, zer da gertatzen ari dena gutxi gara bera? Eta ziur gaude, gaur espada bihar berriro erreferenduma gauzatuko dutela. Ziur gaude moduan, Euskal Herritarrok ere, hori egin eta lortuko dugula. Alde batetik, autodeterminazioaren auzia Europa mailan ere jokatu behar dela, eta Europak ere baduela horren inguruan zeresana berresten dugu. Halaxe da, gure esku dago, Usansolon lortu dugu galdakaotik, bereiz egin dira. Dena da posible. Zoriontzeko berba bakarrik dauz, ospatzeko egune da, ospatzeko, negarreiteko, besarkak emoteko, esateko, ostia, bide luzea izin den arren, lortu dugu, egin dugu posible. Borroka hau aspaldiko partez dator, da 1986ko ordezkariak ere baditugu. Heldu da bai garaia, udalerria gara, denon lanari esker, zorioneku, eta mailugarrenak gara. Gore Usansolo eta Usansolo herria da. Gusten duzue? Dena da posible? Dena. Ekitaldi bat berezi egitea bezalaxe. Goazen Alemanira, klima aldaketaren aktivistak euren eskuak edonon itxasteko prest baitira. Liebe Mitmenschen, ich stehe heute hier, weil wir die Klimakatastrophe kollektiv verdrängen und damit unseren Kindern ein Leben in Sicherheit und Frieden wegnehmen. Wir alle tragen Verantwortung für die folgenden Generationen. Jetzt zu wenig zu tun bedeutet, Mitschuld zu tragen an der größten Katastrophe, die die Menschheit je erlebt hat. Genau wie es nur ein Geigenkonzert von Beethoven gibt, haben wir auch nur diesen einen Planeten, dessen Grenzen wir so sehr missachten, dass klimabedingte Katastrophen häufiger und tödlicher werden. Es wird keine Elbphilharmonie mehr geben, wo wir Beethoven genießen können, wenn Hamburg unter Wasser steht. Die Krise ist jetzt. Sie eskaliert jetzt in diesem Moment. Findagizuet, musika konservatorioan urte asko igaro ditugunok asko pentsatuko genukeela, ala itxasteko ekintza batean parte hartza, alako musika klasiko kontzertu bat osorik inesteko prest lehen lerroan, edonola ere, azken albiste hauei helduta, guazen bestelako batzei begira, izue, Alemanian hori, Durangon berriz, azoka, bai, egitaragua ere bada, badakizue webunean sartu, bestela, Hamaika telebistan duzue, informazio guztia gertu da. Eingo dugu estanda. Ezinak izan ginen, iraganeko gazteluan, batera gero amargotzen, unkitu ginen taula gainean. Ekaitz azpian izan arren, sua berpizten ari gara.
estan da. Durangoko azoka, ahotsenea, zuzeneko ugari, Hamaika telebistak denak eskainiko dizkizue, beraz, bertara gerturatzeko aukerarik ez edota, bertan tabernaren batean ikusi nahi baduzu edo beste tabernaren batean nonbait, egiten duen eguraldiarekin, babesleku gutxi ditugulako, gaur egun, hor izango gaituzue, disko andana izango da, Zea Maisek bere aurkeztu du eta baita Gatibuk ere. Distopikalaiko nondi norakoak apurtxu bat dire, disko alai bat, gitarra latino, tropikal, afrikarren kutsuagaz, erritmo biziak, elektronika pixka bat, dantzagarria, distopikoa. Azkenengo kontzertu handietan, aize sekzioa egonda, perkusioa ere duela urte askotik ari gara sartzen, ez beti aldanean, baina ideia orain da, hori, aize sekzioa, perkusioa eta artilleria guztiagaz, bai. Da gero letra kareko asuntoak eta getxi gora bera, letra zerizotxu hauak egin gure izin duguz, melodia lege dutan, ez? Eta kontraste hori tropetan alegin jo gara, eta ondo gondala. Literatura hizketa gaia, izue, literatura sariak, Euskadi literatura sariak badakizue zer den? Bueno, tira, segidan izango duzue berri gehiago, Hamaikak, horren berri badaka, relako, nere aurrera gaztezik. Euskarazko literatura saria Uzue Kapa Olaza eta Biurguneko Naza liburuak jaso dute. Euskarazko haur eta gazte saria berriz Leire Bilbaok eta Barruko Hotzak liburuak jaso dute. Eta azkenik literatura lanaren ilustrazioa Maite Mutuberriak eta Irrimola lanak jaso dute. Arratsaldeko 6etan Tabakaleran izango da ekitaldia. Lourdes Otaegi, Kanela Bakak, Jon Martinek, Jurre Ugartek eta Josu Jimenezek osatu dute aurtengo epaimaia. Euskarazko literatura saria Uzue Paolazak eta Biurguneko Naza liburuak jaso dute. Euskarazko haur eta gazte saria berriz Leire Bilbaok eta Barruko Hotzak liburuak jaso dute. Eta azkenik literatura lanaren ilustrazioa Maite Mutuberriak eta Irrimola lanak jaso dute. Irrimola da jolasteko liburu bat, oso ume txiki-txikiendako eta bertan aurkituko dituzte 8 protagonista, kalera doazela jolastera eta iragartzen dute irrimola datorrela. Zer da irrimola? Irria eragiten duen zirimola. Liburu honek kontatzen du ume baten egunerokoa, soinu banda baten bidez. Hau da, esnatzen denetik, lokartzen den arte, bere inguruan dituen soinu, zarata, musikak hartu eta horiekin poema bisual eta jostagarriak egiten du. Eta zer erabili ditugu? Batetik kaligramak eta bestetik onomatopeiak. Kontatzen dituztu gauza asko, ipuiak direlako, 9 dira eta bakoitza independientea da. Uste dut gai batzuk aukeratu behar banitu arrostasuna izango litzakela nagusia, lurrek bere inguruarekiko, bere buruarekiko, sentitzen duen arrostasuna boterean dauden diskursoak bereekin talka egiten dutenean, arrostasuna edo egokitu ezina individu ahul bat izanik makroestruktura guzti horien azpian, eta esan duan, ze aukera dago hor duintasunerako edo moralerako edo koherentziarako. Zetorren bueltan dabiltzela ipuiak. Saridun bakoitzak 18.000 euroko saria izango du, eta beste 4.000 euro eskura ditzake bere lana beste hizkuntza batean argitaratzen bada. Sari hauetan helburu nagusi bat dago, eta da zuei, sortzailei, rekonozimentu bat egitea eta jendearen aurrean aitortza publiko bat egitea zuen lanagatik. Eta horrekin batera animoa eginkizun horretan jarraitu dezazuen.
Ekitaldia ostegun honetan arratsaldeko 6etan Tabakaleran izango da. Bai, Eusko Jaurlaritzak ordaindutako saria da bai, azken detaile horrek argi utzi dugun bezalaxe. Gainerako kontuei segida emanez, baina bazenek den bizi musikari tarte eman nahi digula, eta horretan sortzaileen gana ere bagoazela. Gaur, gurekin Willis Drummond. Opa lagunak, Jubiek izan naiz, Willis Drummond taldekoa, eta Bidazoaren bideoa aurkeztuko dizuet. Bidazoa kanta hala ere diskatik ateratzen da, oraintxe berritan aterata. Eta diska hori hasiko gira aurkezten orain zuzenean, azoren 26an Bilbon eta abenduaren 2an Miarritzen. Eta ondotik beste asko etorriko dira noski. Kantari buruz, zerregan, kanta honetan esaratu girela pixkat mugaren gaia lantzen ez. Bidazoa Euskaldun bezala inposatutako muga bat baita, gure egiaren erdian, eta horrez gain, Bidazoan eta Bidazoa inguruan drama asko gertatzen baita azken 2 urtetan, bederatzi refusatu, migrante, hil baitira zerkatzean azken 2 urtetan. Beraz kantuan erraten dugun bezala, egan nahi dugu Bidazoa ez dugula sekulan muga bezala ikusi, eta ez dugula onartuko hilerri bihur dadin. Kantak bideoa François de Vulderrek egin du, eta espero dugu gozatuko duzuela. Bidazoa kanta. Badakizue Arabako mendialdea bereziki maite dugula eta askori gomendioa 11 leiho ikusi duzue, orain segundu batzuk zein garrantzitsua den Euskal Herria ezagutzea, baina errepide nagusitatik aterata, segi dezazuela behintzat bailara ezberdinetatik eta ezagutuko duzue 11 Euskal Herria daudela hor bestaldean, eta egunotan bai izarra jaso dute, baina lanean urte asko daramate. Donostiako Afogo Negron aritu ziren joetak lanean eta herrira itzuli ziren. Bertan da, Arrea jatetxea Michelin izarra jaso duena Euskal Herrian, orain bakarra dena eta jende jatorrarena gainera. Arrea jatetxe arabarrak Michelin izarra jaso du kanpezun Araba Edorta Alamo jaio zen eta Donostian hasi zuen bere ibilbide profesionala. Denborak aurrera egin ahala bere herrira bueltatu zen eta Arrea jatetzea ireki zuen. Gauzak horrela, Arrea da Euskadin Michelin izarra jaso duen jatetxe bakarra.
Kanpezuko arrea jatetzeak bere lehenengo Michelin izarra eskuratu du. Edorta Alamo sukaldariak unkituta jaso du jaka eta bere zenidei eta familiari eskertu zien egindako guztia. Alfuego jatetzea ireki zuen Donostian eta bere ibilbide ospetsua bertan hasi zuen. Ondoren Kanpezura bueltatu zen jaioterrira eta arrea jatetzea martxan jarri zuen. Lehenengo Michelin izarra jaso du eta oraingoan Araban jaso duen jatetxe bakarra da. Bueno, poses handiarekin, azkenean hau gu arrearentzat, taldearentzat, edortarentzat, familiarentzat eta kanpezu eta mendealde osoarentzat sorionez pilo bat eta asko posten gara eta hori oso posik. Dakagun bidea ja lan egiten dugun moduan eta holan, bai, azkenean da gure lana eta beste aldetik gauza hauek etortzen direnean eta ez dago gure euskuz. Arrea jaio zen duela pilo bat edortaren buruan. Beraz zegoen Donostin, Afuego Negronekin eta holan, eta beti bere ideia izan zen bere herrira berriro bueltatzea, eta eki genuen ja huelen gumea, eta historia ja zen beste bizi modu bat egotea, ja beste modu batean bizitzea, eta hor hasi zen, gero ja behiratu zuen etxe bat bizitzeko, jatetzea montatzeko eta holan, eta mendealdea pixka defendatzeko. Dakagu plater berezi bat, gure ideia eta gure filosofia da, pixkat hemen kultura gastronomika egon dena eta hori defendatu, baina batez ere movimentu furtiboa defendatu eta bai kangrejoa, bai usoa, bai basurdea, eta tradizional plater asko defendatu eta Sí, bueno, somos aquí del pueblo y hemos estado en la red, hemos ido varias veces y eso hemos disfrutado ahí en varias ocasiones, desde el principio. Le sitúa un poco a Campezo en el mapa, ¿no? Y entonces, supongo que para el pueblo muy bien. Y se nota que viene gente fuera a comer exclusivamente a Campezo. Por Dios, sí, muchas. Sí, pero que muy bien, ¿eh? Se lo merece de verdad. Bueno, ondo, sí. Azkenean berriz ere, nolabait mapa jartzen gaitu ere bai, herri alako herri txiki bat olan jartzea, eta gero laguna ere delako, eta beragatik postitzea, beragatik eta familiagatik, klaro. Niri piloa gustatzen zain, ni bere fan number one bat naiz, orduan, badakit mundu guztiaren txatarian ez dela. Ez dela, jende guztiari igual zeizkiolako gustatzen, eiza produktuak edo kadaretan, baina egiten duena oso. Nola izango da herri txikia Kanpezu, Arabako mendialdeko hiriburua da eta bertaratzen bazarete inoiz, ikusiko duzue jakien karta hori mendialdeko mapa dela. Eta ikusiko duzue Arabar Errioxarekin eta Nafarroarekin muga egiten duen mendialde bereziki interesgarria dela. Tira, gonbitea luzatua duzue eta eskuminak geure lankideak kale inkesta egiten ari zirela, bere kamera eskutan grabatzen ari zen beste Kanpezuko herritar horri. Asko maite zaituztegu eta jarrai gaitazue guere bertaratzen saiatuko garela aldugun guztietan. Eta bagoaz, Arabatik erabat urrundu gabe badakizue ertzainakek bere agur intimo hori 20.000 lagunen aurrean egingo duela Araban bertan eta protagonistetako bat gari, baina oraingo honetan bakarka. Hamaika telebistako programa ia ikusienean, kolpez kolperen ondorenean, musika zuzenean gaur zuekin, gari bakarka, Koldo Otamendirekin. Eskerrik asko, arte, aio. Amets, zatoz jadan igana. Zatoz jadan igana, kolore jantzia